Bideo honetan ikusiko dugu zelan kalkulatzen den puntu baten simetrikoa zuzen batekiko. Eta aprobetxatuko selektibidadean agertutako 2014an agertutako ariketa hau. Moten dizkigute puntu bat eta zuzen bat eta 3 gauza eskatzen da bez. Azkena da justu beren simetrikoa R zuzenarekiko. Bueno, lehenengo pausuan eskatzen digute zuzenaren gaineko proiekzioa, honen proiekzioa zuzenaren gainean. Bueno, zer da hori? Dako, zuzena, vale? Eta emoten digute ametik, topatoten, puntu bat. Vale? Bueno, zuzenaren gaineko proiekzioa, puntuaren proiekzioa zein da? Perpendikularki ebakitzen badugu zuzena, hor geratzen den puntu hori. Hauze puntua da bere proiekzioa. Vale? Hori zelan egingo dugu? Bueno, zuzen bat topatzea perpendikularra dana eta ebakitzen duena R zuzena hemen, komplikatua da. Asko errazagoa da topatea plano bat P-tik igarotzen dana eta R-rekiko perpendikularra dana. Vale? Beraz, hori izango da egingo duguna, lehenengo pausua. Vale? Eta gero, M kalkulatzeko egingo dugu pi plano hori eta R zuzen arteko ebaki puntua kalkulatzea biren ekuazioak sistema eratuz eta sistema hori ebatziz. Vale? Hori izango da horren gainekoa. Hau da, hau dira lehenengo bi pausuak simetrikoak kalkulatzeko. Vale? Bueno, lehenengo pausua izango da P-tik igaro eta R zuzenarekiko perpendikularra dan planoa. Horretarako zelan egingo dugu. Plano baten ekuazioa aldu gatara, baldin eta baditugu planoren puntu bat eta plano barruan dauzen bi norabide desberdin, edo plano barruan dagoen puntu bat eta planorekiko perpendikularra dan norabide bat euki eskero. Lehenengoa, ez daukagu zen bi norabide, ez dugu ezagutzen, baina planorekiko perpendikularra da norabide bat bai daukagu eta da zuzenarena. Beraz, atarako dugu zuzenaren norabide vektorea, eta vektore hau erabiliz, hemen ipiniz, vektore hau eta puntuarekin, ala izango dugu kalkulatu planoren ekuazioa. Orduan, ditugu zuzenaren norabide vektorea eta puntua. Eta bi hauek erabiliko ditugu planoren ekuazioa idazteko. Gogoratzen baduzue, ipintzen genuen puntu orokor bat planoarena x, y, z sana, eta pq vektorea eta ur vektorea perpendikularrak izan behar direnez, euren biderkaketa eskalarra 0 izan behar zen. Beraz, x ken bi, y gehi bat eta z ken 3 izango da pq vektore hori, hemen planoaren barruan dagoen vektore orokor bat, eta 3, 5, 2 bidertzerakoan geratzen da hau. Eta hau zein zuzen da planoren ekuazioa. Geratzen badugu, geratzen da 3x gehi 5y gehi 2z ken 7 berdin 0. Beraz, topo dugu ja bi planoa. Bigarren pausua, bi planoa eta R-ren arteko ebaki puntua kalkulatzea. Orduan, hori egiteko zuzenaren ekuazioa eta planoaren ekuazioarekin egiten badugu, zuzena modu parametrikotan idazten badugu errezago geratzen da. Modu parametrikotan idazten badugu, ja bakarrik ordeztu behar ditugu x, y eta z, haueaz, eta geratuko da ekuazio bat, tez egindako ekuazio bat. Hauek eraiketak egiten baditugu, geratzen zaizu 38 t ken 38 berdin 0. Hau da, t berdin bat eta t bat danean, hemen ordeztuta, geratzen da m puntuaren koordenatuak. Hau da, 3 minus 2 lau. Bat ipinitamen, emoten dago. Beraz, A atala egin daukau. Eta simetrikoa kalkulatzeko lehenengo bi pausuak emon ditugu. Hirugarren pausua izango zen hemengo C. Baina, B daukagunez hemen tartean, kalkulatuko du.
Beren kasuan, eskatzen digute kalkulatzeko P eta R-ren arteko distantzia. P eta R-ren arteko distantzia eta P eta M-ren arteko distantzia berdina da. Vale? Orduan, bi puntuen arteko distantzia denez, bi puntu horiek eratzen duten vektorearen modulua, vektoria kalkulatzen dugu, P, M vektoria, M ken P, bai? Hau, ken hau, iru ken bi bat, minus bi ken minus bat, eta lau ken iru bat, eta honen modulua, gogoratu dela, errokarratu eta koordenatuen karratuen batura. Beraz, datzen da, erroiru. Eta ja, ontxe, junbigara kalkulatzera peren simetrikoa. Peren simetrikoa R-rekiko eta peren simetrikoa M-rekiko puntu bardina da. Vale? Hemen daukagu. Beraz, puntu hau, bi hauekin kalkulatuko dugu. Zelan? Orduan, P' puntua, M erdiko puntua denez, X gehi bi zati bi berdin iru izan bida, I gehi minus bat zati bi berdin minus bi izan bida, eta Z gehi iru zati bi lau izan behar. Beraz, agertzen dira hiru kosi hauek eta bakoitzeko ataratzen dugu X, Y eta Z-ren balioak. Horrek izan nahi dau, puntu simetrikoa dala lau minus iru bost. Orduan, laburbildu, simetrikoa eskatzen bada bakarrik, lehenengo pausua zuzenarekiko perpendikularra dan eta petik igarotzen dan planoren ekuazioa. Horretarako, zuzenaren norabide vektorea eta puntua erabiliz, hau ekuazioa idazten du. Bigarren pausua, planoa eta zuzen arteko ebaki puntua kalkulatzea. Horretarako, zuzena egon behar da modu parametrikotan. Lehenengo pausua izango da pasatzea parametrikotara. Eta hirugarren pausua, simetrikorako izango zen M kalkulatu ondoren, M da P eta P'-aren erdian dagoen puntua, edo P' dela honen simetrikoa M-rekiko. Eta planteatzen dugu hiru ekuazio hauek, muturretako biak batuta zati bi berdin erdikoa, eta ataratzen dugu.